guztioi, niola atznaz, eta gaur etorri naiz nire kortometraia buruz hitz egitera. Reality of a Dream Pete Moinelaren abentura txikia kontatzen du, non katu batek bere kapela lapurtzen dion, eta honek haren atzetik jutirakoan zulo beltz eta misterioetsu batekin topo egiten duen. Nik aldera entzien zein got, ontxe bideoa jarriko, eta gero ari buruz gehiago hitz egin got. Ez dakit nola volumen eta horrela jongo dan, igual oso altu dago. Vale. No. Ez ordenagailutik entzuten da. A tope. Bueno, entzuten da ondo, así que ya está.
Bueno, ezer baino, eskerrik asko, eta ezer baino lehen film labur honi hasiera ematen dion ideia nondik datorren esaldu nahiko nuke, ez? Ze dana hasten da Gobelinseko kortometraia bat ikusi ondoren. Goblins animazio frantziar eskola bat da, ez? Legetu debak deitzen da, eta, bueno, bere lehen eszena, ondantza gaineko latu eder batzukin hasten da. Eta hori ikusterakoan, momentu horretan buratu zitzaidan gauza bakarra izan zen, nik ere horrelako latu politzak animatu nahi nituela. Eta une horretan, erabakin du nire proiektu osoa itsasoarekin eta urarekin zerikusia izango zuela. Orduan, sormen prozesuan sartzen gara, ez? Eta, ados, latu batzuk animatu nahi ditut. Hori oso ondo dago, baina berez ez da ezer. Ideia eraginkorra baino ez da. Ez deko helbururik, ez du historia bat kontatzen, eta zerbait gehiago falta zaio, ezta? Orduan pentsatu nuen, olatuak, urak, marinel bat, segatik ez? Eta horrela sortu nuen horrelako historio bat, non zegoen marinel bat, bere animaliekin, zoriontsu bizitzen bere itsasontzian. Eta nahiko dertigarria da, ze lehen zirriborroak bere katua balea bat irenestea zekarrelako, alo Pinotxo moduan. Eta marinela bere atxitik jungo zan, abentura handizio honetan, irribarrez eta humorez beteta. Oso ondo, lokura bat, ez? Baina, historiari bueltak ematen enbilela, buratu zitzaidan nola nire aitak itsasarmadan egon zan, eta nola bertan lan egiten egon nahi izan zuen, ez? Eta, nire aitak itsasoarekin zerikusia zuen guztian interesa zuen, ez? Itsaskartografian, itsasontziak, bertako animaliak, dena maite zituen. Baina ezin izan zuen inoiz bere ametsa bete. Ze 2 urte zerbitzuen aritu ondoren, bizitzako gauzetengatik austalaritzan lan egiten amaitu zuen nire amarekin. Bera, esan dezakegu bere ametsa ez betetzea beti izan zela harri bat bere oinetakoan, ez? Barkau. Eta orduan sortu zen horrelako historio bat, baina pisutsuagoa eta sakonagoa. Ze konturatu nintzen nola jende asko ez dituen bere ametsak betetzen, edo bere bizitza ez dela abesten zuen bezala. Eta, nire aitaren historioan dago oinarrituta animazioa, eta horregatik Pit marinela, horrela deitzen dena, marinel bat dela amesten du, baina benetakoan ez da errealitatea, ez da egia, gezurra bat da. Hala ere, nire kortometraia nota zoriontsu batekin amaitu nahi nuen. Ze batez ere, nire aitak bezala, nahiz eta bere ametsa ez bete, azkenean zoriontsua izan zen eta pozik bizi izan zen, ez? Erreferente gisa hartu nituen 100 bat dalmatak eta Pantea Rosaren irudiak eta marrazkiak batez ere mundu sorreran, ez? Lehenengotik asko gustatu zitzaidan nola bere animazioak nola koloreztatzen zituzten. Igual nola kolorea askotan ez etorren bat marrarekin, ze lerroa nabarmentzen zen, nola kolore lauak erabiltzen zituzten bat bestearen gainean jarrita, edo nola horrelako koloreko orbanak gain jartzen zituzten eta kolore laukuituri ematen zioten animazioari, ez? Batez ere ondoetari. Gero, Pantera Rosatik hartu nuen asko gustatu zitzaidan bere sinpletasuna. Nola ondotara batez ere jotzen zuten oinarrizkoetara eta simplifikaziora. Igual alforma bat ziren 2 marra eta 3 garabato, baina zu zeuk zure berean ondik alforma bat ikusten zenun eta ez zenun behar bestelako zetasun gehiagorik, ez? Esan dezakegu nahiko marrazki praktikoak zirela. Gero, estilari dagokionez, nahiko argi neukan hasieratik kartun estilo bat izango zela, ez? Are gehiago, errealitatearekin bat ez zetozen forma oso estilizatuak eta karikatureskoak bilatzen dituen, eta ez errealistak. Eta horretarako, inspiratu nintzen Biun eta Cas Van de Pol artistetan. Biun, bere animazioetan ikuspegi realekin, hankeilu oso zorrotzekin eta plano perspektiba oso exageratuekin jolasten duen artista bat da, baina asko gustatu zitzaidan nola bere animazioetan mugimendu hori sartzen zion, batez ere pertsonaien lerroa beti mugitzen da, ez? Etengabea da eta ez da inoiz eteten. Zetasun hori asko gustatu zitzaidan. Gero, Cas Van de Poletik hartu nuen deformatzea eta desitzuraketa. Gustatu zitzaidan nola
frankizia handietako pertsonaiak hartzen zituen, eta bere eremura erakartzen zituen, bere estilora, baina pertsonaia originala galdu gabe. Hondik, hain naiz eta asko deformatu eta desitxuratu, hondik pertsonaia ikusten duzu eta hondik ezaguna da. Hori erabilin inspirazio gisa, ze ikusi dezuen bezala, Pete zantzakegu bi diseinu dituela, bata errealitatearena eta bestea ametxarena. Eta ametxarena kartunagoa da eta desitxuratek eta deformatuagoa dago, ez deko leporik, nimino eta txikixoagoa da, eta horrela. Peteri buruz hitz egiteko momentua da, ez? Pete gure marinel maitxia da, benetako marinela estelaren errealitateari aurre egin behar diona. Bere diseinorako, oinarrizko forma geometrikoak erabili dituen, punto, karratu bat, triangelu bat eta zirkulu bat. Kombinazio desberdinak probatuz, diseinu finalarekin topo egin nuen. Gero ja, sakonago, garapen bizual sakonago bat egin nuen, bere esamoldeak, keinuak, bere poseak eta gestuak lortzeko. Eta azkenik tunarraun osori bat egin nuen, hemen ikusten duzunez, bere bizta guztiak lortzeko eta pertsonaia hobe ulertzeko, ez? Kolorari dagokionez, urdina erabili nuen batez ere itsasoaren eta kapitainen uniformen kolorea dela eta hori zen kolore nagusia eta laraina bere osagarri gisa. Hemen amaitu gehitu behar dut. Pete, kapitain uniformea eramatea, nire aitak itsasarmadan egotearen ideian oinarrituta dagoela, ez? Eta horregatik ez dara marinen uniforme tradizionala guztiz desberdina dana, txurixe eta horrela. Gero ondoren badekugu bere animalia leialak, ez? Zakurrak eta katua. Eta hauek nire aitak esan zituen animalietan oinarrituta daude. Eta horregatik dira bi txakur eta katu bakarra. Txakurrak ez dira oso garrantzitsuak historiarako, ez? Baina Pete bakarrik ez dagoela eren erakusgarri dira, ze ikusten dugunez ametzean egon izan arren, gero benetakoak dira, ez? Erraitetan daude. Katua ordea nahiko funtseskoa da historiarako, ze Peteren bere fantasiatik esnatzearen ardurana da, ez? Arduran nagusia. Eta, film laburrean ikusi dezakegu katua Pete esnatzearen adierazpen fisikoa bezala, ez? Como burbuja beltz hori bezala. Eta hori zuzen atrata dago kanpo elementu bat zure ametsan sartzen den esperientzatik, ez? Imagina lo zaudela eta irratian abesti bat dagoela jotzen eta justo abesti hori zure ametsan sartzen da. Esperientza horretatik dago inspirauta, batez ere zen niri pasatu zitzaidan eta nahiko arraroa izan zen. Mundu zerrera antzeko garapena izan zuen, ez? Hasieran garrantzi asko eman nion itsasontziari, ze neukan pentsata bertan akzio gehiagizkoa bertan egotea, ez, gertatzea. Hauek dira diseinu batzuk, ze gehiago dekot, porai. Lehenengo itsasontziak horrelakoak izango ziren, baina probatu nintuen kartunagoa edo errealistagoa, ez denekien oso ondo nola egin. Bere barrualdea batez ere landu nun, bertan egongo ziren objektu desberdinak, non egongo ziren kokatuta, bere biztak, angilu desberdinak eta asko garatu nun itsasontzia. Baina historia denborarekin forma hartzen zuen bitartean, konturatu nintzen bestelako agertoki bat beharrezkoa zela, ez? Eta horrela aldendu nituen alde batetik itsasontzia eta bestetik herria edo kaleak. Bata, ametsa betearen adierazpena zen, eta gune segurtasun gune hori izan. Eta bestea lur konexioa, eta ezaguna eta beldugarriaren adierazpena. Hauek dira kalearen lehenengo, ez lehenengoak, hauek dira diseinuak eta gero koloreztatuta, hemen beste batzuk. Eta koloreak pizkat ironikoki erabili nituen honetan, ze ikusi duzuen bezala, igual itsasontzia pizkat realistagoa dago koloreztatuta eta kaleak berriz daude como paleta urdin bakarrarekin koloreztatuta, ezta? Ze gainera, hemen ikusi daiteke nola kale bakoitzarekin gero eta ilunago joaten da egiten animazioa. Hau izan zen, egin nuen adierazteko Peteren ametsa dela eta berarentzako itsasontzia da bere errealitatea eta kaleak eta herria gezurra, alderantziz da denean, gutxi gora bera. Propsak ere, nahiko garrantzitsuak dira historiarentzako, ze Peteren
ingurua fikziozkoa dela jakinarazten zaitzen diren zetasun txiki horiek direlako, ez? Batez ere, zuloak zurgatzen dituen bitartean. Hauek dira diseinu batzuk, hemen, hau da lehenengo itsasontzia, hauek izango ziren etxeak azkenean ez nituen asko erabili, baina horretan frogatu nintzen, eta hauek dira kale zurenak agertzen diren objektu batzuk. Egin nintzen botila eta hemen el faro hori, egongo ziren gehiago, igual pizza zati bat, eta horrela, baina nahiko sartu nituen eta esan nu, hola txipara, no? Por cierto, hau da hasierako aulkia, hasieran nengon pentseta protagonismo gehiago eukitzea eta akzio gehiago, eta horregatik dauko garapen bizual nahikotxo, ez? Eta amaitzeko, esan nahiko nuke, proiektu honek ideia eta sentimendu ezberdinen froga eta esperimentu bezala balio izan duela, ez? Eta, film labur honi esker, film labur honekin saiatu naiz sentimendu negatiboak, ala nola frustrazioa, ametzez beteak, errabia eta horrela, modu divertigarri batean nola dirasi aztertzen eta horretaz gero hausnartzen. Gainera, proiektu honek oso baliotsua izan da ikasteko nola proiektu osoa bat eramatea, ez? Bere fase propioekin, storyboard, animatika eta bere edizioa, que por cierto, kriston edizioa izan du proiektu honek, hauek dira pantailazo batzuk, eta hemen ikusten da Premiere eta After Effects, eta kriston denbora lerroak egin dituen horretarako. Eta, erakusteko balio izan dit, nola ideia tontu batetik, ala nola olatu batzuk marraztea, proiektu oso bateraino ailegatzea. Era berean, hauek izan dira proiektu osoan eraitako programa guztiak, film laburra egiteko behar ziren ezagutzen eta horrek dakarren lanaren erakusgarri, ze asko izan dira, ikusi duzuen, ez? Eta era berean, eta amaitzeko, por fin. Hauek dira, pantailara ailegatzen ez diren, baina beharrezkoak diren marrazki batzuk, ez guztiak, segiago dekot. Hauek beharrezkoak dira, esan dudan bezala, produktu finala lortzeko eta proiektu aurrera joateko. Hori izan da guztia, espero dut gustatzea eta eskerrik asko.